Donostiako Kontxako hondartzak momentu honetan erakusten duen irudia da 10:15 minutu direnean. Donostian gaude, Gabon, Euskal Herria, zergatik? Jaiak, festak, hasi direlako, aste nagusia hasi delako! Kainoikadarekin ikusi zaitugu, oso giro ederrien hasi da aste nagusia. Eta eztanda egingo duena Donostiako zerua izango da. Donostiako su artifizialak ikusteko batuko gara. Nazioarteko lehiaketak gainera 60. urteurrena beteko du eta sorpresaz beteta etorriko da. Gaur su italiarrak ikusiko ditugu. Hori bakarrik ez, segun bidatu ditugun gaur. Gozate egitateko kideak Asier eta Inigo, eta Solano eta Zuaitz Purrutxaga hortxe ikusi ditut. Danok prest gaude, zeue bakarrik falta, astera goaz. Aste nagusiaren hasiera ofiziala izan da. Honintzan mokoroak piztu du metxa eta badakizue zer gertatu den zuzenean eman baitugu. Bai festa hasi da aste nagusiak hemendik aurrera izango dituen 8 egunetan izango diren gauza guztien hasiera izan da. Gogoratu behar dugu gainera Ilaski badakizu oso kanoikada solidario izan dela, omenduak izan direlako alde batetik. Asko gustatu zaizkigu. Asko. Elikagaien bankuko kideak bertan izan dira eta baita ere Amara Berriko auzokideak, auzokideen elkarteko kideak izan dira, eta hor dantzan, eta artillero, dale fuego, abesten. Ederra, bueno, gustatu zaigu bai, piratek egin duten txupinazoan nortzeko momentu dituzten, piratek ere izan dute euren txupinazoa, eta momentu hauxe izan da. Bueno, Donostiako pentsiodunen mugimenduari egin diote omenaldia. Ikusten duzue flamenkagunean sekulako kontzertuak izango dira. Auzolanari tiraka datoz, lelope horretan datoz piratak aste nagusira. Eta, bueno, kontzertuak, Trinitate plazan ere kontzertuak izango dituzte. Familia osoaren zategitaragoa prestatu eta bebai. Eta astelenean. Astelenean abordajea. Abordajea, jadagoneko klasikoa bihurtu dena. Eta klasikoa hemen badakizue guko itura daukagu hemen Kontxako pasealekuan daukagun set honetan zuzenean egiten dugu eta lankideak dauzkagu, aurtengoak berriak dira, azenolako reportariak dauzkagun. Hasiko gara Elederrekin, Eleder, ze berri, kontatazu? Gabon Ilaski, Gabon Claudio, hementxe gaude, bai, ondo patu zen justu, bueno, gu ondartzan gaudela eta jenda badago prest, hemen ikusten ari garen bezala, aulkia, bokatak eta, bueno, urteroko gauza. Haiekin ibiliko gara oraintxe eta gure arratsaldeko 7etan kainoikada horretan ibili gara, beraz orain, horren berri. Kainoikadan ibili da eta kontatuko digu Elederrek eta piratekin ibili da Sandra eta hori ere kontatuko digu. Sandra, Gabon, ze moduz? Gabon Ilaski, Gabon Claudio eta ikusentzule guztioi lehenengo eguna, lehenengo gaua, lehenengo su artifizialak eta zuek esan bezala giro ederra daukagu Kontxako pasealeku honetan. Nerbioak nabariak dira, esan bezala lehenengo eguna izan da, piraten txupinazoa eduki dugu ere eta gu han egon gara, ikusten duzuela Zapia lepoan dudala. Gero, kontatuko dizuet hori eta askoz gehiago, beraz, egon adi. Adi egongo gara, azenolako giroa, begira Sandrak esaten zuela, momentu honetan gainera oso temperatura ederra daukagu. Ze gau giro ederra daukagun Donostian. Hondartza beteta dago horrexegatik eta gainera lehenengo gaua delako eta jendeak zuziriak, hau da su artifizialek ikusi nahi dituelako eta zuek hemen ikusi dituzu ezenolako gonbidatuak dauzkagun. Soinua entzun dezakegu, kantaren bat, nor. Gozategi Inigo eta Asier ze moduz. Gabon, bioi! Gabon, ia zuek egin txalo, gure gonbidatu egin, hauta zuek. Hemen, jende hartien jarrita bat, txalo batzuk edo eskatu edo. Inigo Goikotxea, Asier Gozategi, festa giroan baldin bada zaudete, zuek ja ohituta zaudete, ez? Horrelako giroan egoten, ez? Bai, etorri baino lehen komentatzen egon geha, ze polita dan gau giro hauek ze ederrak dian, ez? Festa egiteko, kalean egoteko, suak ikusteko, edozein gauzetako, negua edo uda ze diferentzia, eta egia esan duzun bezala Ilaski ze gauatza dagoen, ederra. Asier, bai. Hori beti izate gura Donostiarrak ez tegitzen Bilbon Marijaia daula, San Ferminetan ez tegitzen dana dekotela, baina Donostiko bida zer dago hemen. Ikusi handikan hasita arreaino zer hau ez dago, Euskal Herri guztien ez dago eta Euskal Herritik kanpoare
oso toki gutxitan, nolako toki zoragarria. Zoragarria, zeuk jarraitzea izan da. Bizitza erdi baino gehi, venga, zue, venga, hortxe gabiltz. 30 urtiek beteta gozategi moduen bebai, eta ja gaitasuna daukagu danok, egia esan, atzera begira jarri, eta begiradarekin... Gure soinu banda izan dira. Begirada horrekin ikustea, zema gauza pasatu diren, ezta? Hore bada, ezta? Nazik inan garai hartan eta 33 garren urtia da urten. Eta hori, atzo bertan haian izan eta plaza betia ikustia eta olako gau girua ikustia eta generazio ezberdinetako jendia dantzan ikustia eta danak bat eta danak irri farre batekin ikustia, hore bat zoragarria. Eta barkatu, eta orain guaindo ere ikusi daitekela Euskal Herriko plazatan giro jatorra, ez? Jende ezberdina, oso jende ezberdina eta elkarrekin festa egiteko gaitasuna ere badaukagula, nik uste dut horrek herria biziri dagoela adierazten du eta hori oso gauza polita da ikusteko eta beharrezkoa da gure proiektu honekin aurrera jarraitu ahal izateko. Erromeria bizirik dago, ez? Oso oraindik. Oso. Eta zuek gainera, elkarrizketa batean esan zuten gainera, harritu egiten zaretela gaur egun, ikusten dituzuenean lehenengo lerroan oso jende gaztea ere badagoela. Bai. Hori da, polita, Igor ikusten dituzu dantzan, berezik garru egiten, ez da gitxarra, gure lehendabiziko diskoko abestia tarareatzen, beha jaio baino lehenugo indako letra, abestiak eta hori, Atzo haian Xabier Txukia egon zen kontzertuan, eta kontzertua bukatutakoan komentatzen zigun, ze ederra zen, beraiek gozatzen egotea, eta momentu berean, beraien seme alabak hor aurreko partean, kantatzen eta dantzatzen, eta guraso bezala ere ze gauza handia dan, ez, hori sentitzea. Transmisio hori egin dana, eta, bueno, esango dugu, ze mugarri izan zareten bai, euskal musika gintzan, eta bizi izan dugu, lehenengo pertsonan, nizuen supergrupia izan naiz. Momentu baten zeuen kontzertuen atzetik ibiltzen ginen, ikaragarria zalako, trikitisa sartu, rockarekin ustartuta, eta, bueno, ze ondo pasatzen genuen bai, ze ondo pasatzen jarraitzen dugun, baina sasoi horretan iraultza txiki bat izan zen hori dana. Gauza polita da ikustea jende guztia elkarrekin zerbait egiten ari dala, ezta? Eta ondo pasatzen ari dala, ez? Horrek segulako emozioa sortzen du eta plazaren beste eredu bat da. Gaur egun oso ohituta gaude ikusten talde handiak eta nola baiteko komunikazioa da goitik bera eta beti gora, ezta? Eta gure kasuan komunikazioa oso ezberdina da. Komunikazioa plazan bertan sortzen da. Guk egindako zerbaitekin, hor zerbait pizten da, baina gero benetako komunikazioa hor bertan sortzen da plazan. Eta hori nik uste dut Euskal Festak badaukala eta Euskaldun ez dakit, nolabait ere ematen digula beste ezberdintasun bat, ez da? Eta sekulako emozioa da guretzako ere bai, ikustea hori sortzen dala oraindik ere. Eta zuek dagoazuen eskarmentuarekin, Asier, zuek jorratu dituzuen estiloak oso anitzak dira. Fandango, oso berritzaileak gainera, nori, baldintzatasun juntibo, jolin, eta alako batean baladak ere egiten dituzue. Gaur egun, oraindik plazetan ibiltzen zaretenean, zuek nabaritzen duzuek gaur egungo gazteak esabaterako zeintzuk nahiago dituzte edo, ze musika motarekin zoratzen duzuen jendea? Eta netik handa, oain dela urte batzuk, oain dela azken aldi honetan bildurtuta genden, zenbat urte atzeago, reggaetoia, ez da, reggaetoia hemen Euskal Herri nizan, Ibiza nizan, Barcelona nizan, o Alemani nizan, musika beha entzutezala, baina gaur egun danetik entzuten, eta leheno komentatzen atzo adibidez aiako kontzertuan, momentu handitako bat da, udako egunak barz bada, eta danak plaza guztiai, goitikan ikusten zutantzan, ez da gala izan berrikan erritmo konkretu bat, barz bat, fandango bat, kale gira bat. Zederra, bada hitz mugarria gainera, plaza, ez da, esaten zabiltzatena, zema lotura sortzen diena. Eta azken urte hauetan, komplejuak erabat galdu dira hortan, ez? Guaidala 20 urte bals bat dantzatzea plazan gazte batek, zerbait ez dakit. Edo kale gira bat jartzea, edo kale gira bat dantzatzea, ez?
Eta gaur egun nik uste dut hori erabat galdu dela. Handia eta- da hori, Bai, handia, Konplejoak bai. kentzea. Bai, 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 bai. Handia. Konplejoak kentzea eta gauza txarrak kentzea, begira, guk konplejurik ez daukagu. Kentzeko aleginik ez dugu egingo. Bueno, baten euki baldin badugu ere ja dagoeneko sakura gota dugu. Eleder, Gabon, Zeberri, non zaude? Nor daukazu inguruan? Lagunak behintzat egin dituzu eta konta idazu? Lagunak eginda eta justu hemen alboan eta gainera kuadrilla handi batekin ikusi ditugulako. Miriam, Gabon. Gabon. Bueno, urtero etortzen zarete ona suak ikustera eta esan didazunez, alabarekin zaude. Zein da urteroko plana? Nola ospatzen duzue aste nagusiko lehenengo eguna hau? Ba, lehenengo eguna da bokata, plastikoak edo toalla ekarri eta zu artifizialak ikusi eta etxera laizperzen eta egun asko dira. Claro, zuek zenbat denbora hartzen duzue aurretik ona etortzeko, esertzeko, ja prest egoteko eta dena ondo ikusteko? Ba, gaur etorria ordu terdi lehenago. Ordu terdi lehenago? Terdi lehenago, bai. Hemen etorri gea, zer gea lasai, beraiek lehenengo jolastu dute pixka bat, eta denbora asko da, ordu bete, eta gero bokata hartu, eta orain txoi. Ikusten ari gara, bete-beterik dugu hementxe gure hondartza, eta gu ere lehen ez zegoen hain beterik, baina bai zegoena zen udaletxeko plaza, udaletxe parean ibili garelako, eta kainoikadaren erakustaldi edo, esango dugu, ekitaldi hau ikusi dugu urterokoa, hor hasi da, gure jaiaren festa. Beraz, hau da ikusi duguna. Donostiako aste nagusia aste ardoa eta giro ezin hobenekin musika kalean dagoela jendea hurbiltzen ari da. Gainera, Bai, Kaixo! bai, zehazer, Kaixo, bideoarekin bai, guaztekoekin berbetan, Bai. bideoarekin arazo txiki bat. Hementxe jarraituko dugu, kainoika da zeu kontatu beharko diguzu. Kainoikadan behintzat jende asko. Zuek ez dakite gaur ikusteko aukere izan duzuen, edo noizbait egon zareten. Gero eta jende gehiago da, torrela. Egia esan behar dugu ere, jakin mina sortzen duela, eta esan behar dizugu niri gustatu zaidana da, Onintzamo koroa oso urduri zegoen, eta gainera aitortu egin dugu. Claudio, ze urduri nagoen, ez dakit nola egingo dudan, baina ja dagoeneko eskarmentua du emakume horrek metxapizten, ala eta guztiz ere urduri zegoen, momentu emozionantea izan dela. Ederra izan da batez hasten danien, zer, festaren hasiera. Aste nagusia bazari, etortzen zarete familiarekin, etortzen zarete lagunekin. Donostiako aste nagusiaren onena, batentzat eta bestientzat. Honenak gu atzaletik etorri eta gure aita zanak eta amak ohitura zuen honen etortzeko aste nagusien egun baten afaita, portuna faltze dugu eta holaxe dekau, etzi dekau. Itzordua, familia guztia biltzekea eta portua gara faltze dugu. Ze ondo. Plan ederra, bintzat. Ez dakit zu artifizialek ikusteko diturarik daukazuen, Donostian edo beste zenbait lekutan? Ez, handirik ez egia esateko, handirik ez. Horrek ikusi hemen zituen Iruñakoak. 3 minutu irauntzuen horiek. 15 minutukoa 3 minutu. Oso onak izan zian. Oie gonenak, Espektakular, hori da, espektakulara. Hoxe da, trinkoa bentsat. Esango dugu bai, gozategiren musika ez daukagu, baina, bafletatik entzuten da musika. Megafoniako musika da, Bai, ze alto jarri duten. Entzun, 60. urtea, Donostiako nazioarteko su artifizialen lehiaketa honek, eta munduko onenen artean. Dago? Munduko 3 onenen artean, Kango, Monrealgo eta Donostiakoak dira, irakusleioa ikaragarria da. Hau esaten dizuen ni oso zalia nahielako. Bera da, espezialista. Oso zalea Bai. naizelako. Gaur ikusiko dituzuen oski, hemen egon da. Bai. Bertan geldituko gara eta gaur ikusiko ditugu. Hombre, egin behar duzue, badakizue Donostiarrek zer egiten duten. Zuak ikusita gero? Izozkia, Pelatua. Bi maite mindu bezala. Hoxe, azenolako bikotea, Bai, bazareteta. Bai. Elkar ezagutzen duzue aspalditik eta, badakizue. Bai. Aiakoa izan zen atzokoa, baina nik imaginatzen dut oraindik ere beste bolo batzuk, beste emanaldi batzuk izango dituzuela. Ez dakit uda hontan nola daukazuen panorama. Falta zaizkigu 30 inguru edo urtea bukatzea, Urtea, bukatu arte 30 emanaldi gehiago. Bauzkagu. Osa, hori ona da, ez? Hori oso seinale ona da. Ze, guain dare estenatokira igotzeko ilusioa sortzen zaigu. Eta jotzeko garaian disfrutatu egiten dugu. Eta hori don bitartean,
norbaitek deitzen bali badu kontzertua egin nahi duzu, oraindik ere zerbait pizten zaigu. Eta hori daun bitartean, nik uste dut gauza handia dela, modu, esperintzi vital bada. Hori dauen gogu dauen artean bizitza dau. Eta talde giro ona daukagu, taldekideen artean talde giro ona daukagu, oso importantia da hori ere, eta gero emanaldi bakoitzan funtzionatzen baldin badu ematen duzuna eta jasotzen duzunarekin, hori da, tope. Bueno, piratekin ibili da Sandra, piraten irudiak ere ikusiko ditugu, berak kontatuko digu nola ibili den, eta Sandra, esaiguzu? Gabon berriro, bueno, esan dugu lehen gu pasealekutik ibiliko garela, hemen gaude, eta zehari gara ikusten, urtero ikusten dugun, irudi berdina. Hau da, jendea goiztik etortzen dela, leku perfektu bila batzuek, barandatik ibiltzen dira leku perfektu bila, baina beste batzuk, beste leku batzuk bilatzen dituzte, guk topatu dugu hemen, leku libre bat, banku baten, sorpresa, eta familia oso jatorra hemen, Eneko txikitsua, Amatxu eta Osaba, familia osoa zuak ikusteko. Eneko, urduri esan didazu zaudela. Bai, asko. Eta gogoekin zuak ikusteko? Bai, pila bat. Gustatzen zaizkizu zuri, zu artifizialak? Bai, lehen gorten errealeko bat eskuduaz botatzuten. Zu errealekoa zara? Bai! Behitu ordeko eskudua eta erakusten dago arrotasunez gainera. Eta Amatxuk ze dio? Kaixo Gabon, urtero bezala mentxe gaude, banku honetan, kosta egiten da lekua bilatzea, baina beti lortzen dugu unetxo bat, tartixo bat segitzeko. Zi ordutan etorri zarie hori, leku bila? Batzietan hemen ganden, uste dut batzik aldera olera bai. Bederatzietan behitxu, jendea gero eta goizago etortzen. Gero eta goizago, bestela gero ja zinezkoa da leku harrapatzen hemen, bai. Bueno, nik uste dut leku oso ona topatu dozuela, eta disfrutatzeko aukera izango dozuela. Bai, ala da, biztak mendikan zoragarrik ez zuten dira, bai. Gozatu asko, familia, eskerrik asko. Bueno, esan dozue, Ilazki Klaudio entzun dotelako, aipatu duzue, piraten txupinazoa, gu han egon gara, ikusten dozue Zapia, lehen aipatu dutela be, eta oso ondo pasatu dugu eta zuekin konpartitu nahi dugu momentu hori be. Aurrera! Gaur abuztuak 9 Donostiako portuan bandera beltza igo dute berriro. Piratak bueltan dira! Zein da plana gaurko? Barra. Ende batean elkartu gera eta egun polita pasarte egu, azten nagusiari hasiera emateko eta hori da politena, elkartea eta ondo pasatzea. Gusten omentzen dugu herriko Donostiko gure baloreak partekatzen dituen edo eragile bat edo, aurten pentsionisten txanda da, eta, beraiekin gogera eta beraiekin ospatzea. Ja daramagu 7 urte terdi borrokatzen gutxieneko pentsioa igotzea eta hoan jarri dugu martxan herri ekimen legegilea. Badago konplizidade bat gazteekin eta adineko jendearekin, ez? Sekulako giroa jartzen dute piratek be, ze iraulkada eman dioten Donostiako aste nagusiari, zalantza barik. Lero, instituzion gauza bat zala ematezuna, oain ja herrian betik bola azitako zerbait. Beste eredua da gaina, ez? Eta lehen komentatzen genuena, diferentziak egiten digu handi, bai batzuei eta bai besteei, ez? Eta orduen ikustea bi munduak egon daitezkela, biak elkarrekin festa egin dezaketela eta aldarrikapenak eta nik uste dut gaur egungo gizartean gaina beharrezkoak diren baloreak dira eta hori sustatu egin behar da. Bueno, balore horiek behintzat mantentzen dira, ez da gutxi. 30 urtetan zema kontzertu izango ziren, gozateginak? Milioi bat? Horren dela 5 urteak egin ezaten 1000, ez da 1000 eta 501. Milioi bat? Eta Italian egon zarie, joten? Ez. Napolin? Napolin? Ez.
gaur Napoliko su etxea daukagu. Ez urrutira joan, hemen zu merezi artifiziala dago, lanok batera ikusiko ditugulako. Ez da 3 minutukoa izango, luzatxoa izango dela espero gainera. Inigo eta Zier, ez dakizu ze plazer dan beti, zuekin bat egitea edonon, gainera guia bizi osorako lagunekara, bizitako esperientziei esker. Eskerrik asko tortziarren plazer bat zuekin egotik hau Gozategi. Ondo segi Gozategi! Hau ba, aio! Oin bagoaz arrapalada batean gainera gure Leder erreportaria dagoen tokira. Leder, oraingo honetan behintzat atzean ikusten dut jende asko, baina zu bakarrik konta edazu, zer egiten ari zara? Momenturetan bakarrik ze lagunak hemen alboan ditut, baina oraindik ez ditugu erakutsiko. Zergatik, bueno, nik uste nuelako ja jendea ez zegoela iristeko, ze, claro, ordua iristen ari da, baina oraindik jendea ari da aldapatik bera ibiltzen, eta beste bilagunekin hemen txeko de. Etorri gurekin, eseriko naizuekin, horrela jarriko naiz. Lagunok zen buzo dute, bueno, Beñatetan aiara, ez da? Ze, gaur plan izugarria dugu, ez da? Bai, gustora gainera, lehengo urtean ezin zan egon hemen ikusten, Japonian egolako eta gogoakin, asko. Gaur Japoniatik Italiarekin dugu salto, badakizu, ze gaurko gure suak Italiatik datoz, hain zuzen ere? Bai, zuri gustatzen zaizu? Bai, niri Italia asko gustatzen zait, eta suak nik uste gaur onak izango direla. Lehenengo guna izateko, klaro, beti dago horre, zenolako irudia uste dugula buruan, ze, klaro, lehenengo suak izateko, izan dira oso lilugarriak, baina egun gehiago falta dira, ezta? Karo, gaur da lehenengo eguna, orduan itxaron behar dugu, pixkanaka, baina, bueno, a ber. Gero botatzerakoan, zaila da, lehenengo eguna da, ez dakizu non jarri paremoa. Zuek urduri zaudete gaurko suekin, ze, klaro, jendea pixkat urduri, bueno, nik behintzat ikusten dut badagoela. Urduri ez, ni ilusionatu da, oso ilusionatu da, beti bezala. Zuek gustora? Bai. Asko gustatzen zaigu egun hau, bueno, aste guri, así que, bai. Bueno, gozatu ezazuela, bale? Eskerrik asko. Mi esker. Ondo pasa. Lagunok gure aldetik, bai, urduriak igeri dira, haiek oso lasai daude, baina nik emedia asteako badago gutxi gora bera, Claudio. Beteta ikusten da ondartza, irudia ikaragarria da, eta hurbiltzen ari da zuak ikusteko ordua, Xabi Solano eta zuaitz Gurrutxagarekin ikusiko ditugu zuak, prestatuta datoz gainera boligrafoarekin eta notak eta emoteko, ze fantasia da, Gozategi eta etzakit. Bai Solano, egin zuen zeo zer oraintxu batera, Gozategikoekin. Bueno, egin genuen esan beltzan azken kontzertuan, kolaborazio bat, azkenian anaia bezala dira. Asko onge elkarrekin eta gozada bada. Familia elkartu dugu ordu. Zer moduz, ez nebeltzari buruz hitz egin beharko dugu, baina Ferminen biran ikusten zaitugu buru belarri, Gasteiztik etorri barri. Bai, Gasteizek. Gasteizeko epe bai Zeledonekin eta sarri-sarrita. Pasada bat izan da, enbeste jende, geho Zeledon, gainera gurekin egontzala estenatokian, oso unkigarria, oso polita. Ederra, gainera bira horrek oraindik ere badu bidea. Bai. Urrian uste dut bukaera izango dela horretaz hitz egiteko, baina hemen daukaguna almazenetik etorritako mutile, Guapo dator almazenetik etorteko. Noraino hartzen da, irudian noraino hartzen dut hemen. Nahi izan eskero begira, baina erakutsi ondo. A ber, outfita. Bai, hori ez da almazeneko luka. Hau bestelera. Hau telebistako luka da. Almazenean, Zuaitz Gurrutxaga Iker Galartzarekin biak almazen batean eta antzokian, ez? Bai, Donostiko antzoki sarrean egongo gara astelenetik igandera. Bai. Lehenengo 3 emanaldi gazteleraz, eta gero hurrengo 4 euskeraz izango dira. Eta hoxe, jendea gonbidatuta dago. Baina konta idazu pixka bat, azkenean almazen batean, ez dakit zer egiten duzuen? Almazen batean, Iker Galartzaren pertsonaia jubilatzera doan gizon bat da, eta ni bere leku hartzera doana. Eta hor, saltsa, aldaketa generazional hortan, saltsa sortzen da, eta oso, antzeslan polita da. Atxalden ere esan dizut, Iker Galartza, niretzat Euskal Herriko aktore onenetarikoa da, komedian gainera segurazki onena, baina hemen drama pixkat egiten du, eta ikustekoa da zelan polita egiten du, da nik ere nahiko ongi laguntzen diot. Dramatik komedia, drama komedia egitea, dinot bizitzan ze baligarria izan den umorea. Zuaitz, bazabiltze bakarrizketa barri batekin bai, eta apurtxo bat umoretik tiraka, baina ze ikusgarritasun emoten zabiltzen gai askori. Bueno, azkenengo bakarrizketa bat estrenatu dut Nortasuna Agiria izena duena, eta bertan, besteak beste izan dituan osasun mental arazoez hitz egiten dut. Xabiri esplikatu behar diot egun baten zeintzuk izan diren ere arazoiek, trastorno obsesibo-kompulsibo aukiot. Lehen, Asierrek, tabako paketea eman dit gordetzeko, eta ikusi du,
hartzera ninduanean gauzarra, da zierre badakin ere movida, da esan dio... Azkenean nik hartu dut. Xabi, hartu zut, hau igual esku garbitza joan bada. Xabik ez du lertu asuntea, baina, bueno, urrengo baten hobeto esplikatu. Bueno, horrelako, zuaitzen monologo bat edo liburua, idatzi duen liburua ere, irakur dezakezu eta jada horretaz guztiaz dena jakin dezakezu. Alata guztiz ere, karo, zuaitzek erabili du nolabait umorea eta eskenatokia terapia bezala, baliagarria izan da, imaginatzen dut. Bai. Ez dakit musikak zen nolako terapia izan daiteke jende askorentzat edo zuretzat hain zuzen ere? Netzat dena da, ez? Terapia hutsa, bai. Ni azkeria musikakin ustutzen naiz, eta leheno komentatzen egon geha, lan bezala ez dugula hartzen hau, ez? Asko gustatzen zaigula egiten duguna, eta nahi bintzat laguntzen dit asko nire barrua ustutzen, eta... Xabi, baina lanian zabiltz topera, esan dugulako mundu bira batean sartuta Fermin Muguruzarekin, ibili zinen aurrekun bai, Ferminekin beti ibili zara. Esne beltza taldi 18 urte pasatu dira agur esan zenuten, sekulako momentu hunkigarria izan zen hori bai, basabiltz ikuskizun barriak prestatzen, txuriarekin, asko mitesten dugu txuria guk, eta ibili zara bai, bueno, disko barria eta partituren liburu berria, lan. Bai, oso, esne beltzan azken kontzertu bai izan zara oso mimo handiz egin genuen, gainera kolaborazio asko, Txambaoko Lamari etorri izan, bueno, lagun pilo bat, ez? Beste urtetan egin ditugun lagun guzti horiek etorri izan gure apoioan edo, esan ganezak ez. Oso politia izan da. Leister gaina eta baina botako dute, kontzertu hor gaude prestatzen, aurrerapen gisa ere. Arratsaldean komentatzen egon gara, Iker Galartza, ondoan daukazula eskenatokian, ez zait argi gelditu Iker Galartzarekin zenbat aldiz egin duzun aurretik lana. Edo lehen aldia izan ote den, ez? Ez, beste irula edo. Iker Galartzarekin jala urte daramat, lehenik lehendakari gaia izeneko antzeslan batekin 2 urte on ginen, eta orain beste bi almazenean antzeslan honekin. Bai. Lasai. Hau normala izaten da. Iragartzen dutelako. Zuak iragartzen gabiz. Iragartzen. Zuaitz, dena den, Iker Galartza bezalako aktore zeluk, zuk lehen gainerako ereipatu duzu egia da. Pertsona bezala Iker Galartza da zoragarria, baina aktore bezala eta komikoa gainera oso komiko ona, ez? Bai, nik ez ditut aktore guztiak ikusi, baina Euskal Herrian komedia egiten Iker bezalakorik ez dago asko, eta bere ondoan egiten dut ikasi eta disfrutatu. Zenbat aldiz, barrea ateratzen zaidan eskenatokian, nire pertsonaiari tokatzen zaionean, gainera barre egitean. Iker alboan ekuitzak hori daukalako. Oso posenago berakin hainbeste urte saritu izanaz. Hemendik agur bat Ikerri, bihar goizeko 9:00 gelditu gara Iker, Orion, gozari egiteko eta ensaiatzeko, astelenerako ensaiatzeko. Bueno, esan behar dugu Orion daudela, gure zirkua Orion dagoelako, eta hortxe daude. Esaten gabiltz, hau, minutu baten hasiko dalako, Leto zuetxea, Napolitik datoz. Bazarete zuetxe zaliek, zu artifizial zaliek, peperoni zaliek, zer gustatzen zaizue? Peperoni edo zu artifiziala? Beramente peperoni. Bueno, Xabi Solano egon zan gurekin, ja. Bai, Euriza parrada latza botan zigula. Bai, gero taxia hartzeko zailtasunak izaten ditu. Xabi aditua da, zuaitz, ez ara ikaratuko zu artifizialekin. Ni antiguon bizineiz da oso gutxiten ikusitu zuak, beraz, en fin, hemen adituren bate hongo da, Xabi. Xabik esan dit, guraso egin datorra izan dira. Esan puntuatu behar deuta, ikatu dago. Antiguan bizizarela eta ez dituzu zuak ikusten. A ber, baina hori zergatik. Beste monologo bat egingo duzu horren inguruan. Zuen bezain, jaizalea, korregazalea. Hori izango da. Bueno, entzuten ari zaretena eta lehen, hau ohitura bat da, dagoeneko jendeari iragartzen zaie, edo iragartzen zaio jendeari, soak hastear daudela. Aurten gainera badakizue 60. edizioa izango dela, oso edizio berezia izango da. Parte hartuko duten guztiek sari handiak jaso dituzte. Sariren bat jaso duten zuetxeekin osatu dute, aurtengo egitaragoa zuetxei dagokienez. 2012an bigarren saria eskuratu zuen gaur ikusiko dugun Italiako Leto zuetxeak, beraz adi jarraitu beharko dugu, Napoliko zuetxe bata historia luzea duena, sari asko eskuratu dituena, baina mundu osotik.
Mundu osoan, Taiwanen egon die, Montrealen sariak jasotzen, Espainialdean, bla, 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 bla. Eta ona, etorri dira, besteak beste saria eskuratu nahi dutelako, sekulako erakusleio badela, esan dute, Donostiako nazioarteko lehiaketa, eta gu ikusteko gogoz, baina zema gustatzen zaizkigu zu artifizialak. Ikusteko gogoz, azenuako jakimina sortu duten. Gainera hor ikusten duzuen irudia da Kontxako badian. Esan behar dugu gainera, bueno, aurten programa honek, ez dakizen bat dron izango dituela, irudi ederrenak hartu ahal izateko, ia zuei heltzeko edo helarazteko aukerarik daukagu, baina nik uste dut baietz oso zuzeneko emisio ederra egingo baitugu. Nik jakin nahiko nuke zuek Donostiako festetan egoten zaretenean, zuaz aparte, zu artifizialez aparte. Juergarik edo egiten alduzue? Edo ja dagoeneko zer? Ez batak ez bestiek, ez batak ez bestiek. Ez, egin da, baina gaur egun egiten dituzue. Donostian aspaldien ez dut parrandarik, ez. Etorri naiz jotzea, pirateta, sabuesen ere bai. Baina ez parranda aspaldien ez dut egin hemen. Nik uste dut azkenengo juerga inula Donostin, jaietan Iliaskikin inula. Abai! Bori oso nahi zen zan, ia zu artifizialak! Mesedez, baina kontatu beharko duzue, Zu artifizialak astera doaz, gozatu asko bueltan gatoz. Aupazuek!
berriro entzun, baina hortxe zerua betetzea lortu dute italiarrek, trikitixa apurtxo batekin, ez da? Ospatuko dugu, Xabi! Bortxe ikusten dugu ondartzatik jendea hasi da ateratzen. Treketixa musikarekin, Xabi, hau plazer hutsa da. Hirurogeigarren su artifizialen Donostiako nazioarteko lehiaketa. Hau pa, Xabi! Eta Italiako Lieto etxearen zuak ikusi ditugu. Eta, bueno, esango dugu, oso finak izan dira, erritmo aldetik agian ez horren beste, zuaitz nola ikusi dituzu zuak? Zuak, oso ondo eta Xabin, zesan zabe, trikitixa oso fandangoa. Badakizun, nik ikastak, bueno, horko duzu zati bat, nik ikasi nula txikian nintzenian, baina oso ezberdina zan, Osa, beste buelta bat eman da. Albistur, bai. Albistur da, bai, hori ikasetan haukan. Bueno, gustora ikusi dituzu, zuak? Zer? Gustora ikusi dituzu, Zuak aurtengo honenak, aurtengo momentu. Ea, kuñau, Zarata, Lieto zuetxea pozik jadagoeneko zuaitz Gurrutxagak egin duen balorazioarekin. Venga, hasi, notak. Bueno, zazpiter ditik gora, Vale. Gora. Xabi. Ni behakina. Zazpiter ditik gora. Iñaski Serrano. Esango dugu erritmo aldetik, bueno, hortxe, bai, erritmo gehiago izan zezaketen, oso finak izan dira kolorea eta tistira eta zerua betetzea lortu dute. Venga, zazpitxu bat, ez dira oso zarretatxuak izan bez, azken traka bai, baina... Zazpi bat. Zazpi. Bueno, niretzat oso onak direlako. Eta Napolikoak direlako, eta beramente leopardatak direlako, emango diet 7,5. Oso ondo? 7,5. Oso ondo? Hasi besterik ez egin. Zuak Gurrutxaga antzerkiarekin, bakarrizketekin, segi arrakastatxu. Xabi, zer esanik ez, urrian amaituko duzu Ferminena. Hori da, urrian lauan, bai. Iruñan, ez da? Iruñan. Badaukazu ez ere egina, eskerrik asko bizo itortziarren. Bien, eskerrik asko, ondo segi, gozatu festaz, Eta zuei esango dizuet, ja dagoeneko biharkoa prestatzen hasi garela. Ja, aurrerapen gisa, esango dizuet, biharko zuetxe Alemaniatik datorrela, urrezko maskorra irabazi zutela 1989an eta brontzezko maskor beste urte batzuetan. Biharko kontuak, bihar hori, Oreka Fandango hementxe flamenkan eta Zaguesen Morodo gaur kontzertuak ere hasiko direlako, ondo pasa Donostiako aste nagusia hasi da, guztio gonbidatuta, eskerrik asko. Gabon!